Egunon, Kaixo egunon. moduz. Ondo. Bueno, hau da Etxezarreta famatua. Hoi da, gu famili bat. Bai, familia Etxezarreta zarete. asko, baino... Eta zeintzu diazun horietako izenak batzuk. edo? Ni Ane. Ni Mikel. Mikel eta Ane, oso Hoi da. ondo. Eta hau, omen da, hartzaien etxea. Hoi da, hemen egoten geha gu daran. Bai, Negue pasatzen dugu Olaberrin, eta ekain hasieran igotzen geha ja ardikin urbia. Aha. Eta ja hemen pasatzen dugu, urri bukaera arte gutxi gora bera. eta denak urbia inguruan ibiltzen dira? Bai, Etxezarreta gehienak, txabola desberdinetan, gaur egun, ez dakit, 10-12 txabola balima ere, 4 behintzet izango die Etxezarreta familikok, orduan bakoitza bere txabola, baino bai, Bai, denak urbi. beraz, familia oso handia, zarete? Handia, Ah, eta dana ere ardien inguruan, eta, ez? Bai. Asko. Gure aiken kasun, 6 seme alaba zien, eta haietatik 3 hartzantza dedikau izan die bizi guztin. Eta zenba belaunaldi izan dira hemen hartzai belaunaldi? Bueno, gure aike da erregistrauta daun 5garrena. Izango Aitea bosgarrena? Aurretik 6 izan zan ez dakigu, baina Erregistrauta? erregistrauta 5garrena gure aike. Bueno, eta urtean zehar nola izaten da hartzai baten bizitza? Azaron erdi alden, ja ume egiten hasten die. Orduan Olaberria juten geha, Olaberria. handaukeu gure ikujue, handau dana prestauta lana egiteko, Ah, eta behin ume egiten hasten dienen ja, arkuma jaiotzen die, Bai. handik aurrea esnea produzitzen hasten geha, eta gaztaia egiten. beraz, goian eta behan egiten dan lana da, ez? Hartzaiana, ez? Bai, neguko bizitzagi esan oso gorra da, azkenen egunero astelenetik igandea, goizta txalde, jetxi, jaten eman, gaztain... Eta gaur, San Inazio egun honetan, ardiekin ze lan edo egiten dituzue ba? Bueno, ardikin goizen bildu ditugu pixkat, eta hartzaizakur lehiaketa egiten da hor fondan, Bai, eta bueno, horreako esaten digue 2 urtez behin egiten da, eta esaten digue beti ardiko herriatxo bat juntatzeko. Beraz, lehiaketan, zuon Gure ardiak ardik erabiltzen dira, hartzen ez? Hoi da. Eta hoxe, Bueno. goizen bildu ditugu gure ardik, eta guain 50 bat apartau ditugu, hortxe hautza emateko.